Euskal Herriko ekialdeko mugan, Zuberoa eta Goi Nafarroa artean nabarmentzen da Iratiko oianaren zelatari, sartaldetik hasita Pirinioetako lehenbiziko 2000 metroz gaindiko mendia. Herri zahar honen aintzinako kondaira eta mendeetako historiaren lekuko isila da hori. Gure gaurko ametsa sorgindu duen Goi tontorra. Agur! Egunon? Ondo? Ontsa zira? Bai. Loibarrera goaz? Bai. Hau da, osotua bertan da hor, Zena kilometro? Kilometro bat. Kilometro bat, Bai. Ba? Hai! Ez du joan nahi, Kilometro inguru geratzen zaigu artaldea guzten badigu noski, Oltzarteko bidearen hasieraraino. Autobusean eserita, alboko erreka zaratatxua ikusi eta entzunez goaz. Zuberoak datozen 2 egunotan erakutsiko digunaren zain. Gu Txorierriko berbalagun talde bat gara, eta ona etorri gara Zuberoko jentea zegoten, da ia arzelan konpontzen garen eurikaz, euren berba egitea eta bar, bai, gu ahaleginduko gara eurikaz konpontzen berbaz. Ahalegindu eta baita lortu ere. Elkar ulertzeko borondatea da eta akulurik zorrotzena. Lagun batek esan zidan hori mendia ikaragarri polita dela, eta ez dudan ez ezagutzen iparraldea, berriak pasan nahi zen 1000 metroko mendi bat igotzea. Bai, iparraldera goaz gaurkoan. Batzuek 4 orduko bidaia egingo dugu, baina pozik goaz lagunekin kontu kontari. Badoa, pertsona eta barkatu, jarriko idazu hoi asko hamburguesa bat patata frigituekin? Eta, aizu, barkatu, baina hau liburutegi bat da, Barkatu, jarriko idazu hamburguesa bat patata frigituekin. Mendiari esker, hemen ikusten dituzuen emakume hauek ezagutu ditut, eta poz-pozik etorri gara hori mendira igotzeko. Bortzirietako emakume hauek bezain pozik gatoz guztiok. Lehenengo geldialdia ordea, hori irabidean ez, lehenengo itzordua, Oltzartera daraman, bide ondoko aterpean Loibarren dugu, Allande Sokarrosekin. Boi, oso zea jau, soinu pixat, joko aldiko? Bueno, zubida juteko bertan izango guztia. Bordo, nafalo ondore, joko jarro pixaten da? Oidek, abo pixean dago, noguta joko jo. Vale. Banuen gogoa iparraldera etortzeko. Jende bikaina, paisaia ederrak eta mendi zoragarria igoko duguna. Lastima, eguraldi kaskar xamarra tokatu zaigula. Hala ere, taldea oso animotxu dator. Oh, Allande, etorri gara, Egun Andoni. Egunon. Ez du bate jala. Eguna ona da, baina aroa, eguraldia txarra. Ebia beharra bazian, Iratian da ezagutzen duzu, Allande? Bai, ezagutzen diat, aski ezagutu ibeita, Saltsa guztietan behar izaten da peresila. Eta Zuberoan, Allande Sokarros du izena osagai horrek. Kazetari, itzultzaile, herriekintzaile, zinegotzi, guztien gainetik ordea, batek definitezake gure gaurko anfitrioia. Sortu den lurraren, alegia, Zuberoa eta Euskal Herriaren maitale. Bai, eta hemen bi gizaseme, nortzu ditugu? Larraineko aizapeza. Auzapeza, alkate jauna, ongi. Eta zu? Ni Jean-Claude. Jean-Claude. Egunon. Ongi. Bueno, hemen gu Euskal Herriko bazter ia denetarik etorri gara, Baditugu Gipuzkoarrak, ez zuek ez da? Nafarrak, asko gaur, Bizkaitarrak, Bilbo aldetik eta... Bueno, Arabarra, Irati, Ez da gaizki, bakarra baina ona. Bakarra baina kasta, hori da. Allandez, gu horira igotzeko asmoz gatoz, bihar igotzeko asmotan, eta esan zenidan, barkatu baina, Loibarren elkartuko gara, eta zer dela, eta aterpe bat da, ez da? Mendi aterpe bat, ostatu bat? Baduk ostatu bat, jatetxe bat, eta mendiko ibiltzalentako aterpetxe bat egiten dik. Hebentik abiatzen du, Oltzarteko Saldainalako senda. Saldaina da, zubia esaten duguna, ez da? Zubitipi bat. Tipia? Bai. 2 egun ditugu gailurrera iritsi aurretik. Beraz, denbora aprobetxatuz, Allenderi kasu egin eta berak aipatu digun zubia ezagutuko dugu. Oltzarteko zubi txipi honek 2 aldetan dituen arroila ikusgarriak lotzen ditu alderik alde. Atarratzeko zerrategiko langile italiarrek eraiki zuten 1920an, eta 580 metroko altueran kokatuta dago. Logibar aterpetxetik 2 kilometrotara dago, bidean, 188 metroko desnibelarekin.
Gainerat, badukegu ustegabeko bat, surpresa bat. Bai? Bai. Haze ondo. Ustekabeko bat dukegu, sorpresa bat izango dugu hor prestatu da, Bai, uentxo bat behar da heltzeko. Ze behar da? Orintxo bat da ordutxo bat. Ordutxo bat. Bai, Siberera ikasiko dugu, gaur, Uentxo bat Siberera, bai. Bena senda aski lehin da, aski lerrakor da, zen eta lapitza behita. Bai. Beraz, irristeatzeko arriskua dago, Batzutan ez neban ulertzen esebez, haien beri. Esebez. Baina, bueno, jatorra izan da, eta... Bai, saiatu da. Barre, desde luego, bai, batzutan gauza batzuk ulertu ez, bai, irribarrea gazia azten zara barrezka da. Da, listo, gainera saiatzen da, bera. Hor bukatuko da eguna? Ez, anhu ekarri duzi, jateko ekarri duzi, Bai, ekarri dugu. Uen baten biltia dukegu, bena geho, badukegu aihai bat. Afari bat. Sohutako epera ikastolan. 40 bat zide, ez? 40 bat etorri gara, bai. Saldo handia, talde handia etorri gara, baina, bueno, emango digute aihaia. Aihaia ederra, afari ederra emango digute, beraz. Esan merinda osoa. Bai, gutxian. Bueno, kafetxoa datuko dugu edo? Bai. Xeriko gara, orduan. Bonjour. Bonjour. Zide. Untxa, ¿qué tal? ¿Qué tal? Zermoz, ondo. Ondo. Gua juten zide hola. Bueno, oltzarteko zubira jo nahi dugu. Ok. Zu noza, hemengo jabea? Hemengo azken urza. Azken hartza? Azken habitante. Azken moikanoa. Azken habitante. Azkena. Siberoko, oltzarteko jibareko, azkena. Azkena nuduzu. Zuzara? Bai. Eta oltzarteko jibaiteko, zubirat eskiagirat. Hemen txegurbil dago? Bueno, a mi eskere, Begizazte, adiós, amigo! Agur! Siberotarrak banuen gogoa, Siberura etortzeko. Orain 2 urte hementxe izan nintzen, seme alabekin. Eta zer moduz dago Siberua, Jande? Zer moduz ikusten duzu? Siberua ahaluke beti hobek izaten, mena ez duk jale gaskek izuiten. Ez dago gaizki orduan, ez. Ongi da, lan asko egin behar da hemen Siberuan. Guretzat Siberua badirudi euskera eta dena ongi dela, baina ez da hain ongi, ez? Ez. Gazte jendeak eta ez da mintzatzen gazte jendea? Gio eta gutiago erran nioke bai. Nahiz eta ikastolan eta gai eskolan, euskaldun berriak. Gero eta gehiago. Gai isiten dien. Emeki, baina ez da lan egin behar da, Bai, mintzamen apu behar da kuliatu, bina uste diat hegoaldian baden holakarreika bat, Badugu arazo hori, badugu arrangura esan duzu, ez da? Arrankura hori. Tenetako mintzaje bat ez falin bada mintzatzen. Alferrik, ez? Ez dik balio. Asko erraten duzu hitz bat, eta badakit hegoaldean batzuk ez dutela urteko, eta aboro esaten duzu ez. Jabo, gehiago. Baina asko erabiltzen duzu ez dugurik, Aboro. Gehiago beno jabo. Gaur behintzat zeo zer ikasiko dute, etxekoek, Saldaina, aboro, olha, no esan duzu? Olha. esan duzu. Aho mintzozko Eta hori, esan hauskatu hori? Orhi. Hori zuentzat, Siberutarrentzat zer da hori? Hori mendia... Orhi duk Ipar Euskal Herriko tinia duke. Tinia goen, gailurra. Gailurra, 2000 metro, Bai, 2017. Bai. Uste dut, atertu duela edo euria tipi dela, beraz joanen gara, oltzarteko Saldainera? Bai. Ekipo! Bagoaz! Xedera balitzalako merkatilletan saltzeko. Xedera balitzalako merkatilletan saltzeko. Siberuako aitunen semek eros litzazkile oro. Bueno, eta zuen nundi zatozte ba? Gu Nafarroko Bortzietatik. Nafarroatik? Bai. Oliki. Bakizu Bera, Lesaka, Arantza, Etxalar, Irantzi. Etxalar da bide pixka da, nik bestiak ez dizkit ezaten. Junbiarko dugu ezagutza, junbiarko dugu baita. Bai, arrondeku polita direk. Bai. Han ere mendi ederra ditugu, eta zuek nondik zatozte? Gu itziarkoak, itziartik anetorriak. Giputxak gara. Bai, han ere mendi koskorrian zaudete, ez? Bai, badaue handuz eta izarraitz, eta ne badaue mendiek, bai. Eta nolatan etorri zate ba honak? Trikitisa jotze etorri gako. Ara? Eta nontzu trikiak? Trikie, Aztintzako. autobusian lagadeu. Bai, lasai dagozi. Gasolina gabe ez dakigu lanian da. Eta zuen nolatan ba?
Ba, gu Bortziretako emakume mendizaleak edo garela erranen dugu. Hasi ginen 14 igantzitik. Bai, eta jaz, 80. Ugaldu zeat, Bai. Horri eutin, bertako aldan bitartean, Bai, albaldin bada ugaldu. Baina zi horrezue urtean bi aldi ziten. Hoxe, hola hasi beharko dugu. Baina netzako ejemplo bat. Denak. Juntatzeia urtean behin, emakume kuadrilla bat, bakoitza bere problemanak astuta mendira juteia. Eta azken finean, guk esan den bezala mendila dala elkartzeko zea, behaiek bilaude leku bat, dano bat elkartu eta ondo pasatzeko leku bat. Eta izan zehazte hori mendian sekula? Bai, ni bai, binpin. Eta zure bai. Gu ez sekula izan? Da, polita da, A ber, ze ikusten? Gustako zaizue. Zango beha kapazak ilotzeko gu? Aixa, mendian ibiltzeko behar den bakarra da gogua. Egual di gizonak gurekin dihoa eta pixka, a ber, Orduan horrek lagunduko digu, ez? Bai, ez? Bai, baina ez da bustitzen, Ez da bustitzen, ez. Lehen galdau dio eta... Eta zerrandu? Zandu, biharko txarreztu lehengo, esan du. Ai, bino, honikan ere. Bueno, neskak, zuek animau zaretena etortzera, baina nondikan esatozte. Bilbotik. Bilbo, bueno, Bilbo oso handia da, Bilbo. Izetez bilbotarrak gara, baina bakiotik gatoz. Bueno. Bakiotik? Puntualizatu behar da, Bilbo oso handia da, eta toki asko hartze ditu. Claro, bakio be bai. Nik espero dut ez nekatzea gehiegi. Da gailurrera iristea. Hori lehengo gauza. La gente berria ezagutzea be bai, hori, ez? Ambiente, alaia momentuz ikusi duguna bakarrik izen da segundo bateko ambiente, baina bueno, jente nagusitsua, baina oso animatuta, osea que itxura ona badeko. Eta zu ez ditxu, mendizalea zara, edo saletasuna badokazu? Ez, bapez. Pagazarrira igonaz, justo, eta animatu nau Ibonek, ze bera egonda hemen, horin, eta oso polita dela esan dozte, eta animatu gara. Eta igotzeko asmoa, ez? Bai, gogotzu etorri gara. Eta zue biok, bilbotarrak ez? Ez, gu nafarrak. Nafarrak? Lunako gara. Gaur, behintzat, bagoa soltzarteko zubira. Zelen entzu dizut, Toño, saiatu zarela ez etortzen? Entzuna daukat, bai. Alturak beldurra handia emate dizu? Bai. Bueno, saiatu naiz, pues igual aurrera joan, baina hemendik ja ezin... Erreskaterik ez duzu eskatu? Momentuz. Ez da asko mugitzen zubia... Mugitzen ez bada, pues a ver. Ez behiratu bera... Saiatuko naiz pasatzen. Lehen da bizi, bertara iritsi behar gara eta orduan ikusiko dugu ze pasako. Bai, ados? Venga, guazen. Venga, guazen ba. Pozik zatoz ez zuek, Bortzibitako emakumei ez dizue eragiten euriak, ala? Ez? Bortzibiran euria Euskal Herriko gehiena horre egiten du, ez? Afaria hor bertan? Afaria, gero, Aiandek esan du afaria emango digula, ez dakit non, han soutan edo, beraz, goze pixka bat egingo dugu? Joan da bertan izanen dugu. Joan da bertan. Venga, guazen ba, venga, guazen gora. Laboak abestu zuenez, Lanbroak ez digu ezkutukoa ikusten uzten. Oltzartera bidean, hitzoiek datozkit gogora eta nire baitan, euriak kopeta freskatzen didan bitartean, arroila zoragarri honetako bi ertzak lotzen dituen zubia irudikatzen dut. Ez dago eguraldi hoberik hona etortzeko. Ei, altxatu begirada, torri. Begira, irati. Ja, nork ez zuen ezagutzen? Neu. Eta ze iruditu zaizue? Garra. Bai, eta gero gainera... Hemendik polita. Gainera joaten garenean ikusiko duzue nola, ederragoa den. Gero beldurgarriagoa izan liteke, baina... Eta behar duzie denek egin hahunaka,
Bai, ez, arat eta unat. Gainti bat eta ibestiala. Oltzarteko zaldaina, baina ikusten ari naiz, hor badator nolabait hori arroila bat da eta hau beste bat, ez da? Bai, hau eskuineko hau, olhado, eta hau eskerrekoa olhadu bi. Olhadu bi, eta biak hemen elkartzen dira, ez? Eta biek algar juntatzia holtzarte. Holtzarte, Eta zaldain hoi olhadu bi enganian da, Bai, baina alare holtzarte. Dena jale deitzen da holtzarteko zubia do zaldaina. Italianoek eraiki omen zuten hau, baina nik zertarako... Holtzarteko zubi hau, 1920an eraiki zuten, hori mendi inguruko basoak ustiatzen lan egiten zuten basomutil italiarrek. Loibar eta Holtzarte arteko mendietatik egurra ateratzeko modurik etzen, eta arroila sakona zeharkatzeko altxatu zen zubi hau. Orduan, hor zerrategia Lombardin hori zen italianoa, ez da? Zerrategia Lombardi Morello, hoik jabiak italianoak zien. Eta ekarri zuten italiano jendea hori eraikitzeko. Italiano hanitz izintzen egurka. Eta hortako basabian badia oan egunkegunian italiano hoien seme alhabak, eta arra seme alhabak. Arrastua utzi zuten. Bai, badia Pellegrinelli, Raschetti, Moretti, Zago, Agustinelli. Eta denak ez dira, Zokargoz eta Etxebarne eta ez. Ez dira denak hol izatena. Bueno, 5 minutu eta bertan gara, bueno. Eta erdi. Eta erdi? Eta hunen izena nula da? Izena zu nola duzu? Toño. Toño? Toño, errandu, lasterrek egin entziala gainti bat eta ibestili gaiti. Azkar. Guazen ba, Argizagiak argitzen dizu, gaia zohardi denian. Argizagiak argitzen dizu, gaia zohardi denian. Ene maitia ikusi nizu. Niko etxar data. Eta bueno, aiande hau zen ustekabea? Bai. Niretzako izugarrizko gorea, nik ez dut ezagutzen eta entzun bai. Niko etxar. Niko etxart eta bekuñata. Beste oroen artia. Barka, Niko espaldiko ondo. Zu Robert, ez da? Kaixo honi, irati. Pasa. Lazer bat, Hau da ustekabea, hau, Niko ezagutzen duzu, ez? Galdi ezide? Jolasek egiten daiat, Nola duzu izena? Ibone. Ibone. Bueno. Ongi. Eta zibuk? Silvia. Silvia, Baina niko eskatuko diat nik ikusentzuleari ez zapin egiteko gure saioa bertatik bertara bai, eta gainera apal-apal. Hau, nik espero, Niko etxart handia, Zuberoako airen doinuak abestuz, guri harrera egiten Holtzarteko zubian. Eta gizon hau ezagututa ziur naiz, egunak oraindik asko emango digula. Niko, beraz Ailanderen ustekabea hau zen, esan digu, gero Holtzarteko zaldainan izango dut ustekabe bat, eta zu, sarri etortzen zara ona? 40 urte ez nizala izan hemen. Bederen 40 urte. Eta gugatik etorri zara gaur? Zapata hau, koski hau, erosi nituen jala 15 urte. Egunero ibiltzeko xedearekin, ene emaztearekin, eta egiten du, bigeren aldia bakarrik eta ezartzen ditu dala. Berritutuk, Hombre, mendizale pinta asko etzakan, Ez dakit, helikopteroan oze eman deben bere bufonda gorriarekin, da zean, baina antzi honbeitzat. Auskalo nola junda, baina baja guen ezin da gurekin, hasi que... Segitzen duzu horre, altzaiko zure etxe azpian abestiak sortzen eta... Eta musika egiten beti bezala daik, nik kondenatua nuk eta... Kondenatua. Hilarte kantatzia... Ze gauza politagorik, ez da? Aitak ere hala egintzean eta... Dominika Etxartonen aita zena. Nik altzurukun ezagutu nuen, zuen sorterria altzurukun dugu, ez? Altzurukun. Eperra ostatuan, ze gizona, Ura zen gizona, ura, Altzurukun sortu zen 1923an Dominika Etxart. Eta umetan, sorterrian ikasitako eta entzundako doinuak izan zituen mundualdi honetako bizilagun. Parisen bizi izan zen 55 urtez, erriminez. Duela 4 urte hiltzen, hori bai, bere seme Nikori lekukoa eman da. Niko Etxart, hemen adin guztietako jendea zeok, eta batzuk oso gazteak, eta beste batzuk ez hain
Baina Niko Etxart, badakizue, los 40 principales oraindi badago, han zerrendan sartu zela, ze urtetan, Niko? Eta 1900 eta 80an. Edo, bai, 1900 da ze kanta huen? Uste dut, 40 principalten sartu den lehen kantua eskuaraz. Eskuaraz, ez? Eskuaraz, bai, eskuar rock and roll izan zen. Euskal rock and roll. Izan gira, eskuararen rock and roll. Bai. Eta, bintxa, Espainiako irrati batean, orain ez dite jartzen irrati batean Espainian euskal kanturik ez da ordainduta ere. Entza. Abesti ezagun asko ditu Niko Etxartek. Nork ez ditu ezagutzen perrak, atxalin, tumatxak, edota euskal rock and rollin. Azken honekin lortu zuen arrakastarik handiena Espainian. Euskara txoko guztietara zabaltzea lortu zuen. 80. hamarkada hasieran edonor entzun zitekeen bere abestia, baita gaur egun ere. Kanturen bat elkarrekin kantatzeko edo erakutsiko dugu zuzien, Kantu bat egitekotan hemen, aproposena, uste dut, aitaren espainetarik ikasi nuen kanta bat, esan dugu, txikitatik ikasi dugu kanta hau, bitxi-bitxia da, deitzen da Pumbapa, eta omen italiarez da, italiarez. Bateu Pumba zantzeko jausi ez, erori, Pumbapa, baina italiarra. Eta bardin eta oso erresa da, kantua, bardin denek kantatuko diak elkarrekin. Eta guk zer egin behar diagu ba? Errepika. Errepika. Nola? Pumba, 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 pa, pumba, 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 pa, pumba, pumba, pa, pumba, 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 pa. Hori guk, errepika. Bueno, hasi, nahi duzuena, ni hemen errepiko dien. Entzun, isilikan, da atendio eta... Kriston boza. Bai, eta gaina holako leku baten, ez dala juntzale entzutea eta areto baten ez. Osa, zubi baten, naturalian, eta gola entzutea gozamena. Oi! Ciribiribi tonton, compentan pertimentaza, luzeta lucimenton, parabi, parabo, parabi che montacion, caracion. La vita militare, la vita sesifosa, lutan dell'amorosa, El Susa, giro la permania, vedo la mantenia. Pumba, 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 pa, pumba, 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 pa. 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 Oso ona, Hola, Xiberua! Bakarri mugitzen da. Ni lehorrera. Ziren urrutitik ikusi dugu, ana aieuera hartan urrutitik ikusi dugu, eta jo, esate gorra, ez da ez izango baino. Behin hasi genean ja pasatzen, da bate balantza eta bestia balantza, eta nerdira jau genean zen dugu, guazen amendik azkar, eroingoek eta. Poliki, nagozu, eta gago presarik? Ez. Zuk behiratu aurrera? Aurrera, bai. Eta gero motibaturik baldin mazaude, pixka bera behiratu esan dugu. Nahiago duzu, Esaten handarte? Gora. Pasa. Ezin dute, mugitzen ari dela, eta guaa. Ez pentsatu. Hora begiratuko dut. Hori da, hartu puntu bat, referentzia bat aurrean, bale? Eta nizu non jungo, ez da, jungo gara poliki. Venga, ba, Eta presari, bale? Ezten garen Ja, bator, Lago horretasun sentuko duzu. Bueno, momentuz. Iran ekipo animatzen. Zurekin daude beste aldean, baina... Bai, venga. Bagoaz. Bator! Toño! Hemen dago nire... Hori da zure motivazioa? Bai. Oi, ciribiribi tonton, compentan pertimentaza, luzeta lucimenton, parabi, parabo, parabi che montacion, caracion. La vita militare, la vita sesifosa, lutan dell'amorosa. Bertigoa. Horrelako zubi bat pasatzeko laguntxarra. Baina Toñok bere indar guztiak jarri eta beste alderaino igarotzea lortuko du.
Nork esan behar zion, duela 100 urte Italiako egurzaleek abesten zuten kanta bera abestuz igarroko zuenik zubia Niko Etxartekin batera. Errealitateak fikzioa gainditzen du batzuetan. Edo la mantenía. Pumba, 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 pa, pumba, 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 pa, pumba, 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 pa, pumba, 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 pa. Beira ekipoa, animazio. Berak duen bertigoz ez duela sumatu, pasatu delako Niko eta bere koñadokin kantari, eta orduan ez dela entetu oso gustura joan da, bueno. Egia esan, pena mini bat ematen du lekua uzteak, baina Otzarteko zubia gure oroimeneko txokoren batean gorde, eta beheran zabiatzeko garaia dugu. Biharko eguna daukagu aurretik, eta lehenago, ala espero, afari goxoa Sohutako Eperra ikastolan. Bueno, zer, deno gaude? Bai, izta? Bai. Kosta zaigu, Bai. Bueno, euria eta abar, baina merezi izan du Otzartera igotzeak, bai, ala ez? Bai, hombre, bai. Ba, orain bakizue, Aiandek handauka prestatuta, Sohutako Eperra ikastolan afaria. Goserik eta, bai. Beraz, txoferra nahi duzunean, venga, Sohutara goaz, eta afaltzera, venga. Mari Carmen. Kaixo, Irati. Zer moduz? Ondo, bai, uste baino beto, Zer moduz junda? Bueno, ongi, naiz uriarizun eta nahiko bidea zagoen. Arritu naiz, esan didasunean, hor, pixkanaka eta bakuntza egin berri, belaunean. Horren dela 3 hilabete. 3 hilabete, bai. Eta hemen? Ba, bai. Otzarteko zubira? Elusu itxentzian eta, bueno, grandu, agian gazti biko benitzeke, manen nun buelta. Felixa lagunduko zizun, Felixa ere. Hau da, lixatuen txokoa. Ardi bat egotxila, a ber. Baritzen da. Noizen dela, baina ondo, oso politizan da, oso berexia. Ezagutzen zenuten? Bai. Mari Carmenen bizitza ez da batere erraza izan. Zailtasun eta kolpe latzasko jaso ditu, baina horiek ez dira nahikoa izan bera gainditzeko. Mari Carmenek lagunen babesarekin, bere indar eta kemenarekin aurrera egin daitekeela erakutsi digu. Kolperik handienetik altxatzea ere posible dela. Orain, ondo afaldu, energia eman berdio belaunari eta dantza pixkat egiteko gordeko zenun indarra. Ez dakit, dantzako ez dakit, ikusko dugu. Bueno, gero, afarian gaude. Bale, mila esker. Gustura egon zarete hor Otzarten eta? Bai, gustura ibile gara. Zuek biok hori egunak zarete? Ni bai. Bai, zu ez. Bihar lehenengo aldia izango da. Zu bai. Ia lainoa guzten digu. Bai, horixe, bai. Ondo da, eta ia ze Mari Carmenan aurrean dago, eta zer ez dakit egin nahi duzu, ez da? Bueno, nik pentsatu nuen nola emakume honek baditun 2 motxila ez bakarra. Bat mendikoa, hori Aixa eramaten duena da, baina badu beste motxila bat karga handia duna. Eta hala ere, ongi eramaten duena. Kontatu egin behar dugu hori, ze badakit, berak seme bat galdu zuela mendian, mendi istripu batean, hori Tailon mendian izan zen? Bai, baina hori baino lehen galdu zuen beste seme bat autoistripuan. Egutako norbatiri zerbait ere egin nahi diogu, bueno, modo bere isi batin edo, bueno, berak merezi dulako zerbait ere. Gero afarian edo, afalostean edo, afarian behizean edo? Bai, manen diogu ez uste polituan. Bueno, ez daki ezer, berak ez? Ez daki. Aurrean dago eta kontu esaten? Hoixe. Ia ba, gozeri bai edo zer? Bai, nik bai. Ia izterri iristen ari gara eta... Ni jarriko nahi saltxeatzera. Hemendikan. Etorri laguntzea? Bueno, ni laguntzeko prest. Ez jateko? Hemen bero beretan, bai, laguntzeko gero jateko. Aiandek esan zigun kriston afaria prestatu genekala, baina nun pentsatuko olako kategoriakoa, Eskerrik asko, benetan, eskertzen da. Mendibueltaren ostean. Menditik eta
Sigurre hoztu zide gaini hartan eta... Bai, Oltzarteko zubien ibili gara. Bai. Egun etzen eguraldia sobe haitu. Euria indigu eta horregatik eskertzen da horrein talo bero bat. Bai. Eta zuek hemen zer zarete, ikastolako zer? Gu gurasoak gira. Ikastolako gurasoak. Zenbat ikasle? Hemen soitako ikastolan badia 105 ikasle. Tego bada beste ikastola bat zibigun. Han badie 40 bat. Ikastolaren alde zenbat talo daramatit zueia egiten? Hanitz. Urtien zehar... Egiten dugu eta maskarada gutziak eta bauriko festak eta... Ahal duguna. Milaka. Aprobain ezagir? Horri ez da plazera, da. Komero, kapitaina, ezamako valentiak, ari dira lagunak biltzen. Eraikitzeko ikastola zeutan, komero, kapitaina. Honi buelta marzaio, o... Batzer. Zurtzen aldut, hori da. Eraikitzeko ikastola. Gora eta bera. Martxaluzia, motxak, maratoiak, denetik gabizka bat. Abarkakin. Abarkakin? Bai. Horrela? Bai. Zer rain nahi zigusten, ez da gizuen orden mehagoela? Ba. Benito? Benito leku honak berezitasun bat du guztien gainetik. Mendira joateko, beti, baina beti, abarkak jazten dituela. Baita mendi lasterketak egiteko ere. 19 urte zituelarik, apustu bat tarteko, Oiartzundik Mendaurra joan eta etorri zen. Abarkekin, noski. Oiartzuarra, zenbat urte? 63. 63. Eta aurten zegama izkorri egingo duk? Bueno, aten izen, erorketa bazan nun 15 lehonostikan aratzen eta zantziatzen sentitzen manon mina ertiratzeko. Baina atera intzen, 63 urte eta atera intzen, Eta abarkekin. Gizon jatorra. Zenbat zerritara bakari ibiltzean abarkakin. Doi mendi martxak, korrika, Danian ibiltze hau. Horre goretez ibiltzitu. Goretez. Baina ez da ona, Porque horre ibili eta ikusti eta emate, como si nada. Baina mate probatzen bai ikusiko, zelako hankako mina pasako joan. Eta hanka egosi eta olako nik ez? Bamarik ez? Eta jendien galdera hori da, ez? Porque beru iten du, eta ni 3 pare galtzerrekin. Naiz eta hotzein beroin beti 3 pare? 3 pare. Eta 3 artilezkoak? Ez, 2, eta bestia da finagoa. Bestia finagoa? Osea, lehenengo gau esaten dara, lehenengo geruzago kapa hori fina? Hori da fina. Abarketan higo da, a ber, ganera, heldu gara, danak supersikin, da bera garbi, elegante. Abarketan, ezin no sinistu, eta Benito. Benito, fans. Bai. Impresio egiten dutxe, persona dukustia gaurko unian, dauden oinetakoakin, kustia tipo bat, hau handik abarkakin, lehenko otxura zarrakin, Eta, behantzako, da personaje bat oso berezia. Patentatu egin behar duzu. Abarka batzuk lasterketarako eta, Asmo bat, Bai, bai? Bai. Aba, nik hauen nekien, Patentatzeko bat. Bai, Araban bada kondaira bat. Ja. Esaten duena, Gipuzkoarra bertsolari jaiotzen dela. Gipuzkoarra denok? Erronka botare dizut. Neri? Bai. Puntua botatzen baldin baizut erantzen gauzu da? Puntua? Bota. Gipuzkoarra bertsolariak ez gara denok, baina ausartak bai. Edo nire gauzu alderantziz egizu gara, Edo botako izut puntua? Bai. Zelan iritsi zara, Oltzarte zubira. Ni iritsi naiz eta zuk berriz bira. Hori esaten duzu, baina tira. Hemengo hauek danak mendizaleak dira. Ona! Zegoan prestatuta, Zegoan, nabaitu da, Ona. Mentxan foto ez dut egin, ez? Guain ni puntua eta zuk amaitu, nik uste nahiko egin dudala, Oso ondo. Epega ikastolan,
hau dau giroa. Ta faria zegoen oso goxoa. Giputxiak dabiltza hor jotzen auspoa. Ta kantuan astea dugu guk asmoa. Hau profesionala. Hau da hau harrera goxoa. Eperra ikastolako gurasuek, iparralde osokoek bezala, ahalegin izugarria egiten dute egunero, haurrak ikastolara eramanda, euskararen katea eten ez dadin. Bihotzez estimatzen diegu gau behi hau. Bueno, Bortziritako emakume talde jatorra etorri zaigu eta hitz batzuk esan nahi dizkigute, ja. Bueno, nik Bortziritako emakume mendizaleen ordezkari batzu gara gu, 6. Haunitzez ere gehiago gara. Eta gure artean dugu Mari Carmen, eta Mari Carmen dugu guk lagun haunila. Mendizale porrokatua da, beretzat mendila da dena, babesa, askatasun bidea, eta guk berarekin disfrutatu egiten dugu, badakigu berak ere gurekin ala egiten duela. Eta, bueno, guk sorpresa bat dugu Mari Carmenentzat gaur, horrela segidezan, eta, bueno, ez dakit, gure poza, badakigu berak ez duela guk mendia eramaten dugu motxila bat, baina berak baditu bi, bada jende haunitze, hola bizi dena eta gainditzen duena, eta gainditzeko bidea bilatzen duena, eta Mari Carmenek mendia du, eta sorpresa bat eman behar diogu. Itzela. Oso polita, hunkigarria eta benetan, ez dakit hitzekin errateko zer. Mila esker eta bastoi honen babesakin segituko du mendian. Gure semia mendian hiltzen eta agian goiti begiratago. Mila esker denari. Eta ez dakit zara. Hemen jartzen du inskripzio bat, esan ez, Bortziriko emakume taldeak beti nerekin egonen direla. Horrek nahi du, agian, bastoi honek bide luze bat egin duen nerekin. Niko, iaiz hemengo erregea, ze kantu joko diguk hemen Eperra ikastolan? Netako oso kezkagarria zen kantu kantatu behar dudan. Eperra ikastolan ze kantu kantatzea dudan. Bereziki Benitoentzat kantatzen dut hau, Berezia, gauza berezia. Gaina niko txar, ze abestuan egin naun erik eta oso pozik. Apa, Niko. Eperrak badititzu bere bihegalak, bai eta burun gainin, kokar da heizer bat. Zuk ere baldin bazunu, gaztetar zunezer bat, neskatilen gogatzeko, bilhoi polit bat, zuk ere baldin bazunu, gaztetar zunezer bat. Ikona pasada bat izen da, ganera bera bai emozioan hain da gitarra joten egon danean, auki du malkoa hor, hausten,
Oso politxe izan da. Azkenian azaman dut oibena tristegi lumarrik eigerena behitzaio erori. Biarra hotza, deuria. Ez hori, mesedez. Eguraldia aldatzea, mesedez, eta favorez. Andoni eta Irati betzolarik. Eta gero Niko segituzula kantari, eta guk segitu genion, eta bueno, eta gero soinulari ederra genitun, 3 mutil jatorrak itziarrekuk edo, bueno, gipuzkokuk, eta bueno, hoiekin aitzongi pasatu dugu. Bueno, equipo, bea. Bueno, atzo... Logure aurpegi batzu ikuste ditut ezagite parrandan ibili zinen apurtxo bat edo. Eguraldia ikusita baita ere, pixkate berandutu garela. Euriagatik ere igual labankor egon daiteke eta apurtxo bat arriskutsu. Orduan pentsatu dugu agian hobeto dela Larrainetik igotzea. Laburragoa da, Iratiko txaletetatik 3 ordu edo inguru izango ziren, hemendikan laburxeagoa da eta hola pixkate gorputzari tregua pixkate emateko eta atzo pasa zirenak ez dakit hemendikan. Norberak jakingo du, zuri hori izan atzo. Orduan plan aldaketa hori proposatu dugu Andonik eta biok. Gu atzo goiz joan gintzen hori da, loiten, baina behitu besteak. Honik gazteak egon zidean berandur arte, ez egitu lotan daude. Gaukua, gaua... Arrunde polit egenean. Bai, aurrena zerbeza baten genik, gero bi, dana bugoitan. Ustu arte. Ona. Ondo. Earki, guain gaur komerik. Komerik gora jotzeko. Eskerra planan daude. Bestela... Eskerra 3 ordu partez bat inberdio. Kapia luzi izangoek 3 ordu bezala, igual guretzat. Egunon, kuadrilla. Hau ere bada mendia, ez? Orain arteko saio guztietan eguzkia beroa pasa dugu, baina nik abisatu nuen. Iturtza eta, deitzen da, leku hau, eta 1600 metrotan gaude, eta temperatura 7 gradukoa da une honetan. Eta izitsuarekin apurtxoa gutxiago. Sensazio termikoa gailurrean izango dugu 5 azpitik gutxi gora bera. Beraz, baina hau ere bada mendia, ezta? Bueno, hementxe gaude Nafarroa eta Siberuako mugan, eta hemen etorri zaigu Nafar talde jator eta indartsu bat. Zaraitzuarrak ia gehienok, ezta? Ia zaraitzuarrak gehienok horrena? Otxagabitik etorri dira, Eskarozetik, eta, baina badira erronkari arpare bar bidankozekoak ere. Nortzu dira horiek? Erronkari, bai. Beraz, badukagu, Iruñako ez gai, noski, badukagu beste Nafar talde bat, beraz, ziur espedizioa gailurra ingo duela gaur. Egingo Gano batera, lasai, eta galdu. Hori da. Irati, itziarko trikitirariak prakamotzetan. Nik abisatu nizuen, Gogorra zeate, ez? Gogorra, ikizan da, euski estu eurik ingo ez da, gola etorri gaitu. Bai, atzo gaudeko zerbezak eta, gero ikusiko duzu. Barruko berua. Eta soinua, nun utzi duzu da? Soinua autobusien, tio, soinua. Autobusean? Bai. Autobusean zer egin dik, ba? Egon, oain. Goian ez duzu joko? Trikitixa ez dugu hartu. Dakau sorpresa txiki bat, holako igualde ikusita, karri dugu... Sorpresa zuek ere? Bai, sorpresa txiki bat, guke txiki bat dakau. Zuen kontu. Irati, hori mendia. Bueno, gure gaurko mendia, hori da. Euskal Herriko mendirik garaienetakoa da hori, eta 2018 metroko altuera du. Abodi eta Iratiko txaleten artean dago, eta tontorreraino heltzeko hainbat bide daude. Gu gaurkoan Iturtza eta Mendatetik abiatuko gara.
2 kilometrotik gorako distantzia daukagu gurutzeraino, eta 471 metroko desnibela. Bueno, hor iragoaz, edo hor gira, beraz, zuek ekarri duzue hor, iaipini, aurpegi astalita. Uaa, zue bai ume bizkorrak, Goazen gora, poliki, baina, hala! Bueno, zuek orduan Zaraitzuarrak eta erronkariko batzuk, zaudete? Hori da. Zaraitzu, izan ere hori, Siberu eta Nafarroko mugan dago, baina nolabait alde honetara Zaraitzu ibarra dago, ez? Hombre, guretzat hori betidanik izan da referente bat, ez? Ez dakit, hemendik hurbil dugu eta, beti nola dagoen hain hurbil, askotan etortzen gara, ez? Buelta bat ematera, baina beti irran dugu, ez? Hemen horipean bizi gara, eta ez dakit, hori jendearentzat ere mendi garrantzitsua da, Ibarreko jendearentzat. Mendiaren datu tekniko ez haratago, euskaldunontzat izugarri mendi berezia da gaur igotzen ari garen hau. Euskal Herria, horipean, iratiko oianaren ondoan bizi den herri gisa definitua izan da historian askotan. Iparralde eta hegoaldeko mugan, Zuberoa eta Goi Nafarro arteko giltza da, eta herriarentzat esan nahi simboliko handia duena. Ez dio alferrik esaerak, horiko xoria, horin laket. Bueno, a ver, ekipo. Zatik ito zuen parre, Ni urbil eta parre, txaskarrillo moment. Horratik izan. Atuz, nire zarataz kontzen ditu nortikan, geletatu zehar. Bortziritarra izan ziren, eta trikiti zantzun nortikan. Bizkaia eta Gipuzkoa... Martza asko beki, emakume hauek, bai. Haiek izan ziren? Bizkaia eta Gipuzkoa lagun artea... Ondo? Elegante. Gonzale, giro polita. Oso polita. Bai, giroa gaur baino hobia, Epelxo gara, Giro epela. Zerbeza, baina giro epelagoa. Gaur baino, da gaur agea. Gaur agea. Claro. Gu ez genuen mendiakin pentsatzen. Zo gauia. Bai, fresko etorri zaite. Da, ez ditxu zuzumos. Zezu zinen mendizaleena, precisamente. Txarto. Ez zara guelta guko, ala... Ez gure. Seguro. Horrengo batean ingo apur bat Andonin izango diogu enkargatzeko beste guraldi bat, iguale... Bai, mesedez. Da beste mendi bat. Beste mendi bat ikusten dana, ez? Arboleda edo, ez dakit. Bai, hola entzia. Bueno, gutxi geratzen da ja, ekipo. Animau, atzoko oroitzapen erekin hartu indarra eta venga. Ekipo. Venga, dano batera lortuko dugu. Pumba. Bueno, hor dagoen gailur hori ikusten ez dugun hori. Hori da. Baina joango garen hori. Hori da, joango garen hori. Zuetako norbait igozen oso txiki zela? Bi. Zenbat urterekin? Ni 3 urterekin. Eta zu? 4. 4. Ja, oso ondo dago, Eta zu seguro igo zarela, baina... Atzor, egon ginen Oltzarten, Maulen egon ginen, eta hemengo emakumeek garai batean orain ez, baina egiten zuten ibilaldi berezi bat, bai erronkarikoek eta bai etxokoek eta ansokoek eta enarak. Enarak deitzen zieten, bai, eta ziren emakume gazteak, hemen lan gutxiago dago nintzen, da orduan pasatzen ziren Zuberoara, espartinak egitera, alpargatak fabriketara eta hola lan egitera. Eta kontatzen dutenez, joaten omen ziren orain udazkenan, eta ibiltzen ziren mendia nola taldeka, eta urrutitik ikusten ziren puntu beltzoiek, eta horregatik deitu zietela enara. Eta gero da berriarekin, eguraldionarekin, berriz etxera, beste lan batzuetan ibiltzera, beti lanean. Gainera enarak joaten dira, ez? Afrikara joaten dira udazkenean, eta udaberri aldera etorri, ez? Arrastia bezala. Egoko gara, Hola, mendirik hotzago, Venga, guazen. Bueno, Toño,
begiratuko dugu nola gauden? Gultzemi bat egingo dugun? Hementxe bertan. Hori da, leku ona. Vale, primeran. Venga. Ze ekipo? Geldialditxo bat egin behar duzue? Bai, gultzemia bat egiteko. Piskar begiratzea sartu behar dugun, ez? Jateko. Kontrolatzen duzue? Jateko zerbait edo ez, edo, a ber. Da zenbatero egiten duzue hau edo nola? Kirola egiten dugunean, gehiago egiten dugu, normalean baino. Baina egunero gutxienez, nahiz eta lanean ibili eta 6-7 alditan egiten dugu. Bueno, ongi. Eta zen moduz, horrek zesan nahi du? Ongi, kirola egiteko aproposa. Piskat zendatuta nago, den Dabi. Bai, ia zendaturik. Oso ongi dago. Hori esan du, oso ondo zaudela? Normala da, pertsona normalek izaten dute, 80 eta 120 artean. Eta begira. Bueno, zuke... Ento 23. Ez duzu odola atera, sensore bat daukazu besoan, ez? Mikele dauka sensore bat, lektor moduko horietako bat, eta pasatzen du, eta zenbakia zaten du zuzenean. Eta zuzabe pixkat? Ongi. Ontsa pixkat bajo egongo bagina, zer hartu beharko genuke. Edo zukuren bat, edo zer jan, eta altu egongo bagina, hartu beharko genu eta insulina pintzatu. Azkenean, Huberto, ze? Huberto, behar duzu, ze? Behar duzu? Pizkat altu zegoen den orduan. Zelekutan jarri behar duzu, beti berdinean, edo nola izaten da? Begira, normalean jartzen dugu, izan behar da, muskula daukagun lekuan. Hanketan, bai, hemen, tripan, eta gero batez ere besoetan. Inigo adibide bikaina da diabetikoek ere kirola egin dezaketela erakusteko. Janaria eta intsulina kontrolatu eta ondo zainduz gero, bizimodu normala egin daitekeela azaldu digu. Atera kontuak, Inigok 20 kilometroko lasterketak egiten ditu. New Yorken ere izan da lehiatzen. Dagolan sentitzen naz, topera nau, geurin inork ez nau geldituko, egun goibelau, egun argi bigurtu nahi dut gaurkoan, gogo bateko teta, kale gerdizen ez dut inoren baimenik, bier, dantzan hasten nazi. Bueno, Benito, guk oso intrigatuta gauz. Galdera bat dako guzuretzako, atxogun gara igotzen. Da, derrepentin esaten da behonek. Beitu hamen laguntzuk, zer dako noinetan. Da zu, garbi, txiku, da gu kakaz gorarte, eta zelan etorten zara abarkakaz? Bueno, nerezia abarkakin oso ondo ditzenaz. Zaten hau gaina oso berezia izela, oso berezia gaina, eta, bueno, ni proposa txiko bingo zuei. Bai? Baina zara hor, pilurre. Bai, nezitxe ni beti bi pare abarka nintzen naz. Eta, bai. Bai, eta... Silvia animatzen. Silvia animatzen da. Venga, vale. Nino, zati nire nerri handia da, Bueno, iru konsetin, da listo? Iru. Bai. Bodezu galtzeraiek? Venga. Bai? Venga, a ver. Bai. Gorarte, abarkakaz. A ver. Bueno. Ez deko zu galtzer dirit? Galtzari izpatuarrik. Da zelan jarrikotez? A ver. Ni lutuko jo duño, karo. Atza jango zaio. Zelako trainera! Handi egia dira niretzako. Nik usten du baietz, ez? Nik usten du baietz. Ez zehaz egiko horrekin. Bai, eta ez dugu galtzerrik, ez ezer. Orduan, Ezin dugu. Baina, bueno, Ni alande, zaila bai. Amendeko zu, club de fans. Zaiatu. Oso ondo. Benetan. Eskerra. Japa. Zenba faltara? Hotza? Kuba daka berremeio hortako, Joko dut soinu pixkat? Bai. Bai? Ingo zuen dantzan? Bai. Bueno, ba. Mendia dantzaleku, bai, mintzatoki ere bai, baina gailurrera igotzeko uneren batean beharrezkoa da norbere baitara bildu, pausoari lotu eta auspoa estutzea. 2000 metrora bidean gara, lainoaren erdian, eta orain norberaren ekinak eta ahaleginak bakarrik balio du.
Eta bidetzat, paseotxo bat gaur, ez? Bonita. Nahi badu, hemendik oihartzuna joan, oinez? Gaur, beste boteak gaur. Gotu! Horiko gailurra! Edo, Horiko gailurra! Edo? Kukula edo kukula, Ondo, eta gaur gainera, hemen izango ditugu 3 gradu, ipar mendebaldeko haizea, zenei brujula sartuta dukat hemen txikitatik. Bai, bale. Eta sensazio termikoa gutxi gora bera 5 gradu 0 azpitik. Beraz, benetan meritu izugarria daukagu, denok, daukazue. Egoan, beti egiten dugu ikusmira zoragarria, eta gaur, zoragarri dago, baina... Baina zuk bakizu zer dago. Bai, bestela esango diate Zaraitzukoek. Hor dago, Iratiko oiana, Irabiako urtegia, Abodi, Mendizerra. Han egongo litzateke, 3 ergemaia. Eta Lakora, Arlas, hemen beste aldean, Lagaine eta Xiberua, eta hemendik itsasua ikusiko genuke. Lainorik ez palego, baina. Eta beraz, ikusmira galdu dugu gaur, baina mendia hau ere bada, Hori da, bai. Zer aldiz joan zara zu mendira eta busti? Batetan, eta busti, jeitxi aldatu eta... Listo. Bokaioa jan da, perfecto. Bokaioa behera jango dugu, Jagoa! Soinua astindu barko dupa, hemen moitu barko diau. Venga! Jo ezak berriro Jagoba. Venga! Ia! Soinuk egiotza ezin dugu izan, Jago azeuken soinu txiki bat, eta bueno... Soinua numea. Eta arekin... Pena hori, lainua izan dela dana. Behiz etortzeko... Inbidio hori, behiz etortzeko. Egualdi honak etortzeko, bai? Bestela malo. Beste bati esan zion basoa. Gailurrera iritzinaz, bai. Kuadrian flipatuko dabe, Ez da bezin iztuko. Ez. Komenta ginen en plan, joango gara horira, egoko dugu, ez ditzu ez da helduko, ez dakize bakin hor, heldunaz. Ja, kupoa egin dut, ametik 20.000 urtera. Bai. Ez nazigo komendira, inoiz ez. Baina oso esperientzia polita, ondo pasadot. Da gailurrera heldu garenean izan da oso sentsazio ora. Maitea ez naizu gabe joango. Nik ere maite ditut gure bazterrak lanbroak ezkutatzen dizkidanean. Eta maite ditut gailurrak maite dituzten mendizaleak. Eta nola ez maite ditut gure herria maite duten euskaldunak. Euskara maite duten herritarrak. Euskara muga guztien gainetik erabiltzen dutenak. Euskararik txarrena erabiltzen ez dena baita. Eta badakit ez da erraza euskara guztiak ulertzea. Baina ze demontre, ikusi eta ikasi, eta entzun. Berriro entzun eta saiatu eta erabili. Gailurra, tontorra, tinia, kukula, ze polita. Horiko euskara Euskal Herrian laket. Urrengo gailurrean ikusiko dugu elkar.